Kaixo, ongi etorriak San Jose Jesuitetara. Ni Marta naiz eta aurrezkuntza lehenkoko zikloa erakutsiko dizuegu. Goazen! Aurrera, hau zehazka da, gure txikitsuen gela. 3 esparruetan banatuta daukagu. Deskantzu, lo gunea, jolas gunea eta gero bertan bazkaltzen duten entzako jantokia ere. Urte bateko gelak. Gure 2 urteko gelak dira. Ikusten dozuenez, hemen egiten dugu bazkaria. Bueno, eta hemen daukagu gure urte bateko jantokiak. Jantokia hemen hezitzaileok gure umetxoei, gure txikitxoei bazkaltzen ematen diegu. Eta hor ondoan daukagu 2 urteko jantokia. Zatoz ezagutzera!